de cette histoire d'intelligence en retraite que vous pouvez plus regretter. Elle dépasse les bornes. Macron est la première ministre. Gaur bizikik garrantzitsua da kajitara ateratzea eta greba egitearena ere, ze greba erreforma hori onartezina da, behartzen gaitu gehiago lan egitea eta hori ezin dugu onartu, beti guri da langilei faktura pagatzea azken finean eta alta aberatsak ez dira inoiz egin beste aberatsak izan, beraz bai gure erretretak pagatzeko dirua bada, gainera dagoen sistema gaur bizirik da eta osasuntsua da eta hor beraz, parean dugu Macron bat bete nahi duena bere helburu politikoak erantzuteko bere ideologiari azkenean ideologia kapitalista eta liberala eta hori ezin dugu gehiago onartu. Beharko dute bi urte gehiago egin lan eta ez gehiago irabazteko, 43 urte lan behar da egin eta hori denak ezin onartuzkoa dira. Eta ez da lehenik kutsa, ez da hutsa, ez da zilo handirik, eta orduan etzen bat ere presarik. Eta lehenik guk sinetsi dugu Macronen hitza, 2019an errandu berak, etzela reforma bat ere beharrezkoa, eta lehenik langabezian direnak behar zirela arazo hori konpondu. Juste car elle est brutale.